Atal honetan ikusi behar dugu nola bikoiztu gure deskodetzaileen funtzionalitatea. Baditugu hemen adibidez, bi lau sarrerako deskodetzaile, bakoitza lau sarrerakin, bakoitza 16 irteerekin, eta nahi dugu lortzea bost sarrerako deskodetzaile baten funtzionalitatea. Bost sarrera horiekin kontrolatu behar ditugu 32 irteera. Orduan nola konektatu bi hauek funtzio hori egiteko, deskodetzaile bakar baten funtzioa egiteko. Hemen 16 irteera ditugunez argi izan behar da 32 irteera horiek egon behar direla bai hemen, lehendabiziko 16ak, eta bai hemen bigarren 16ak. Gauza da, 32 horiek kontrolatzeko behar ditugula bost bit, izan behar ditugula A0, A4, eta A5. Eta multiplexoren antzera egin behar dugu. Konektatu behar ditugu lehendabiziko lau bit horiek, garrantzitsuena horra utzita, enable sarrerekin jolasteko, konektatu behar ditugu bai lehendabiziko deskodetzailera, bai bigarrenera. Orduan, hemen edozein kombinazio jarrita, hauek daude egiten beraien funtzionalitatea, aktibatzen beraien irteera. Baina, guk nahi dugu aktibatzea hau, bit hau, garrantzitsuena gure sarreran, denean 0. Eta hau nahi dugu aktibatzea, kombinazio horretan hori denean bat. Orduan, erabili behar dugu hori, konektatuz onutza, hau denean 0, hau aktibatzeko, eta alderantzten badegu, hau denean 0, hau da bat, hau egongo da desaktibatuta. Aldiz, kombinazioan hau jartzen baldin bada batera, hau desaktibatu behar zaigu, eta bat hori bihurtuz hemen 0, hau aktibatu behar zaigu. Horrela, badaukagu bost sarrerako deskodetzaile bat. Sarrerako bost bit horien arabera, izan behar dugu 32 irteera horietako bat bakarrik aktibatuta, konfigurazio honi esker. Edapen bigarren adibide bat ikusi behar dugunen. Kasu honetan erabili behar dugu 3 sarrerako deskodetzaile komerzial hau, CD54 AZT 118 egiteko bost sarrerako deskodetzaile bat, hau da 32 irteerekin, 32 irteerak kontrolatzeko. Hemen duzue chip komerzial honen bere egia taula. Bere sarrerak izan behar dira CBA, hemen alderantziz dago, eta logika negatiboa erabiltzen dute. Kombinazio guzti hauentzat, adibidez bajuak direnean sarrerak aktibatu behar da, I0 logika negatiboarekin, hauek desaktibatuz altura. Denak altuak direnean aktibatu behar da, I7 0 batekin bestenekoak batera. Logika negatiboa ikusten duzen bezala. Gauza da, txip honek dituela begiratza zuen. 3 enable sarrera. G1, G2 eta G2B. Eta aktibatu behar dute. Txipa bakarrik direnean. 1-0-0. Ikustazue, dago funtzionatzen gure deskodetzaileak, enable sarrerak direnean beti 1-0-0. Kombinazio hori ez badaukagu, edo zein aldatzen badegu, hau bajura jarrita, edo hau altura, orduen ez du axola zer jartzen dugun. Sarreran zeren irteerak egon behar dira deskonektatuta. Maila altua ikusten duzen bezala. Ikusi dezagun orain nola egin. Honekin, bost sarrerako deskodetzaile bat eta 32 irteera. Hemen duzu aurreko integratuaren 4 unitate, 32 irteerako deskodetzaile baten funtzioa egiteko. Irteerak horrelaxe izendatu ditugu, garrantzi gutxiena dituztenak hemen garrantzi gehienak dituztenak, eta hauek kontrolatzeko, edo hauek aukeratzeko, kontrolatzeko ez, bost bit behar izan behar ditugu izan behar direla, A0, A1, A2, A3 eta A4. Aurreko adibidean bezala erabili behar ditugu lehendabiziko hirura, garrantzi gutxiena dituztenak, deskodetzaile guztietara konektatzeko. Beraz, edozein datu ailegatuta horrutza, badaude deskodetzaile guztiak beraien funtzioa egiten, beraien irteera aukeratzen. Eta orain, erabili behar ditugu beste biak aukeratzeko guk nahi dugun. Hau da, hauek 0-0 direnean, hau nahi dugu aktibatzea eta hauek desaktibatuta egotea. Denean 0 bat, hau nahi dugu aktibatzea. 1-0ekin hemen hau, eta 1-1 direnean orduen azkeneko 8 hauek deskodetzaile hau behar dugu. Orduen, konexio hauek ikusi behar ditugu nola dauden, eta ikusiko duze ondo daudela, ez daukagu zirkuito bat egin beharrik. Adibidez, hau nahi dugu aktibatzea, sarrerako 2 bit horiek direnean 0 eta 0. Orduan ikusi ditzagun konexioak. Daukagu, enable bi horiek konektatuta. Onutza 0 eta onutza 0, orduan aktibatu behar direla, eta beste hau altua izan beharko dela, zuzenean batera. Ikusiko duzu besteneko kombinazio guztietan hau desaktibatuta egon behar dela, baina 0-0 direnean aktibatuta. Beste hau nahi dugu aktibatzea, hauek direnean 0-1, orduan begiratu ezagun. Hau dago 0ra zuzenean konektatuta, beste hau nahi dugula 0 izatea onutza, hori da, 0-1 izan behar delako, eta beste hau izan beharko dela 1, onutza. Ikusiko duzu beste kombinazioetan desaktibatuta dagoela. Beste hau nahi dugu aktibatzea, hau denean 1-0. Ikusi dezagun, hau dago konektatuta onutza, dela 1, hau dago 0ra,
eta hau dago, onutza, izan behar dela 0. Eta kombinazio horrekin aktibatu behar da. Beste hau nahi du aktibatzea, hauek direnean bat, ikusi ditzagun konexioak. Hau 0ra zuzenean, ondo, beste hau honek alderantzten du bat hori, perfecto, eta beste hau izan beharko dela bat, dago zuzenean konektatuta onutza. Beraz, konexio simple hauekin, ikustazue bakarrik, enable sarrera horietan bakarrik bagabiltza erabiltzen ate bakar bat, not ate bakar bat, konexio original hauekin. Badaukago, zortzi irteerako lau deskodetzaile erabilita, 32 irterako deskodetzaile baten funtzioa egiten.